Desberdinak dira Ipar Euskal Herriko eta Hego Euskal Herriko jendarteak? Zertan desberdinak eta zertan antzekoak? Jazteko moduan, gastronomiari dagokionean, ligatzerakoan, berba egiterakoan, klima, euskalkia. Hegoaldekoek iparraldekoengandik ditugun usteak, topikoak ala egiak. Eta alderantzizko kasuan? Galdera horiek eta gehiago erantzun dituzte Kike Amonarrizek eta Pantzo Irigaraik, hegoaldeko alena, iparraldeko bigarrena, elkarrekin egin duten ikerketa baten bitartez. Ikerketa serioa inondik inora, humorez jantzia. Egia da, ez dugula hitzaldi humoretsurik egin, oso serio egin dugu lan, unibertsitate askotan egon gara, dokumentazio asko bildu dugu, ikerketa sakona, burutu dugu, eta orduan oso galdera sakonak erantzun ditugu, esate baterako, ea benetan elkartzen gaituela, uste dugun hori den, gero benetan elkartzen gaituena, edo deskubritu dugun bezala, ustez banatzen eta aldentzen gaituzten gauzak, ez ote diren azkenean benetan biltzen gaituztenak. Bueno, horrelako ikerketa, eta hor baditugu galdera filosofiko batzuk, sakonak. Eta horren sakontzeko, dokumentazioak bilatu ditugu, eta horrez gainetik alere, uste dut, gehienik gure eksperientzia pertsonalak kondatzen ditugula. Gure eksperientziaz nik izan dituztanak egualdean eta Kikek iparaldean. Bai, eta horre zer ikusi dugun, ez esate bateko, portaeratan ere oso desberdin, eta deskubritu dugu. Zertan gearen antzeko eta zertan desberdin, gauza askotan, hitz egiteko maneretan, hitz egiteko volumenetan. Bai, zuek egualdean euskara normala eta iparaldean ajarroa, bez? Bai, segurea bai, ez? Bai, nada. Hor ziztea. Hau, jende zionia, untxazizte? Bueno, bateren batek ez du ulertu, Pantzok dio, benetan pozik eta kontentu dagoela gaur hona etorri delako, benetan harrituta dagoela hemen horren beste jende ikusita, eta galdetzen dizue, ea zemuz pasatu zuen eguna, eta ea zer modu zaudeten. Hainbeste remot? Gutxi goiti. Kike, jende horiek biziki gixako, atxu aparentziaz, ez? Bueno, Pantzok dio, jende jatorra eta planta honekoa ematen duzuela. Eta biziki inteligentak eta denetan konpreintiak antxo? Bueno, Pantzok dio, eta nabarmendu nahi dut hau Pantzoren iritzia dela eta Pantzorena bakarrik, jende argia eta bizkorra ematen duzuela. Me katxez mila de bru. Joder, la hostia, Pontxan, nek eta Kike, bizike maite isi ditia Espainiat. Kasu, Bueno, Pantzok dio oso pozik dagoela gaur hemen autonomia erkidegora etorrita. Bistan da? Bai noski. Zuek ondo zaete, eserita, jarririk? Eta guk zer? Bueno, Pantzok dio, arrazoi osoz, eaze kristo iten dugun guzutik, zuek eserita bali matzu dute, beraz esere gaitezen. Gure emanaldiaren ulertzeko, behar dira menperatu, behar da hitz egin, behar dira ulertu, 6 edo 7 eta mintzaira, hizkuntza. Bizkaitarra, euskara normala guria, gipuzkera, xiberotarra, inglesa, gaztelania ere bai, frantzuz piskat, zazpi. Eta txinera ere bai, bueno, en momentu batean, hori da made in jartzen duen hori. Bai, ez nu konturatu. Zutera da. Frantsesa, Biarritz, Txalete Ederrak eta iparraldea. Euskal frantsesa pixka eta rarua, eta zaitangoa, etxiak, jendia, hango ambientia, girua. Negua, txuria, izotza eta lagunak. Hotza, hondartzak eta mendia edo belardia edo horrela izango zen. Bagia esan ez dakit, porque askoren sarea joan, baino ez dakitan mendia etortza zait gehiago. Ni gustatzen zaiz itsasoa,
giroa, klima eta etxeak. Euskera, kultura, herri txikiak eta... ez dakit... ez dakit ezberdina edo... hori herri txikiak batez ere. Iparraldez gutxi. Gutxiegi. Euskal Kulturakundeak eskatu zigun beraz horren egitea. Nahi zuten emanaldi bat montatu ego eta iparraldeko bi presunen artean eta naturalki guri pentsatu zuten berehala lehenik. Hori ez da harritzekoa. Eta beraz lehen gogoetak egin eta berehala ni gogoratu nintzen bazagola inkesta bat egoaldia Donostian egina, Kulturakundeak egina, hola kalean gazteeri kalean eskatzeko zer zakiten iparraldetik eta banakien erantzun oso agarroak atera zirela, topiko asko iparraldeaz. Lehen konklusioa da, segurazki, gazte hauei, Londresi, Ameriketako estatu batuei, baita Riviera mailari buruz galdetu izan balitzai ere, erantzun zehatzagoak emango zituztela. Demagun iparraldeari pentsatzen dutelarik euskara bitxia edo agarroa degula, hori ez da egia bat ere. Gero pastuala, bizten da, surfa. Hori egia da. Hori egia da, asketan nire bigiratzea, surflaria gara dela iparraldean. Pastualen naik, bai. Obsesionatuak bizizarek eta pastualarekin. Hori bera, obsesionatuak. Besterik gogoan, goizetik garatz, gauez, egunaz, lanean, kalean, beti pastuala dugu gogoan, egia da. Hori ala. Hori zuzen agazoin zuen. Orduan, isi betarrez. Tai? Gaitarra. Saiatuko. Egun hun! Opa! Ni johaine nuzu, untxazia. Nien asuntza, nik epanaz, zer guzu? Mantxut? Zu joane, ta nik epanazela. Ta zu biharrien? Zubi, biharri behar ditzula xuaren iteko. Bihar zer behar dozula? Parka desaren jatzen bat zuitut benen enukezi sustutele statuzuek ilan. Susto hartu dozula. Alabat. Alabak be, zerteko zure alabeak? Baina ez nuzu maialen nire neskatilaz mintzatu, utzezazu maialen, nik nahikezi zuekin elestatu. Estatuto gerrika? Ala jinkua, pazientzia paketa bat badizi jonkilotazu, baina heli bat higatu deiazu, ez Gernika atarratzen. Ez zara ala Gernikatik ataratzen? Ez dut ezer ulertzen, Johannes, zuzelan. Zelan? Laborai? Horai labekoa zarela. Labe, zoin labe, nik ez dut, ez dizit, laberik hau dela. Dela, ez zagoz laben, baina elan. Ez, laborai. Laborai, baserritar nekazari. Bai, usu nekezari. Batzutan nekezari nuzu, eta beste batzutan erreski. Entzun, Johane. Berba egin gura neuke zugaz. Gaz? Bai, alabade, gaz, elektrika, Siberuan modernua gututzu, bau pitzu hau. Hau krehoia, ez dite mintzazari tutik enteregatzen ala sintxoia hau. Guk ez dugu berba egiten, hitz egiten baizik. Hitz egiten duzu, Bai, hitz egiten dugu, bai. Bai. Baina, suabe. Suabe, bai. Oso suabe. Eta oso, gure eskola da oso musikala. Musikala. Gurea ez? Ez. Seguro? Ez hainbeste, ez. Badakizu zer, Katalin, zer da, peio, biziki maite zaitut, bai, nik ere, zu bai. Beraz, elgarrikin ibili gintaizke, nahi baduzu, bolita, Ekarre! Amaieran, eta horrein ez ditugu zehaztuko, baina bi alternatiba landu ditugu. Eta gure ustez, etorkizunean iparraldeak eta hegoaldeak bateingo balin badute, elkartuko dira, alternatiba hauetako bat aukeratu beharko dute. Lehenengo alternatiba da, to meet out. Eta bigarrena da, tamaite.
tumit haut edo tamaite haut. Bietako zein hartuko du Euskal Herriak, ba hori, urrengo urteetan ikusiko, guk bat proposatuko dugu. Hitz-bitan, nahaz gaitezen, oheratu gaitezen, asarri gaitezen, mintza eta egon gaitezen gehiagotan elkarrekin. Mila esker. Mila esker.